bezain eder urratuak, bezain aske nekeak jota. Atxaldeon guztioi eta mila esker etortzeagatik. Mila esker, arratsalde hotz honetan gure frontoira inguratzeagatik, guztioi, eta hemen ditugu Joxemai Ormazabal eta Juan Carlos Izagirre. Mila esker zuei ere. Txalo batzuk. Jende ugari elkartu gara gaurkoan, plazan, eta oso seinale ona da, eta pozgarria gainera. Eta EH Bilduren barne prozesuan, alkategaia aurkeztu genuenean, Joxemai Ormazabal 2019ko udal hauteskundetarako, egia esan da herrian ilusioa ikusi genuen. Ikusi genuen herria poztu egin zela, bazuela ze esana, eta jende guztia hasi zen, ara, Joxemai, eta bai, eta Joxemai, ze ondo, eta, bueno, danok gustoa. Eta duela 8 urte, alkatetza izan zen gure esku, Lazkaon, duela 4 urte gutxikatik, baina ez genuen lortu, eta 2019ko hauteskundeetan lortu nahi deu eta lortuko deu. Eta, bueno, bai, ez da. Zalantzarik gabe. Bueno, aurrekoan, Euskal Herria Bilduren herri batzarrean ere jende asko elkartu ginen, eta pozgarria da. Zenbat eta jende gehiago elkartu, orduan da hobeto. Kalean, EH Bilduko maikoek esaten digute oso aitortza onak jaso dituztela eta hautagaia aproposa izendatu dugula edo izendatu dela esaten digutelako. Eta Joxemairi berari ere eskermezuak eta zorionak ematen omen dizkio jende askok. Eta, bueno, alde horretatik gustora guztiok. Bueno, Joxemari labur aurkeztuko deu nor den Joxemari, bere ibilbidea eta bere kurrikuluma. Joxemarik ikasketak gazterik utzi zituen batxilerra amaitu eta lanean hasteko aukera izan zuen Goierriko Euskal Eskolan. Handik salto egin zuen Maizpidera, baina gogoratu behar dugu Goierriko Euskal Eskola izan zela Maizpideren ama, nolabait esateko. Eta ondoren barnetegian aritu da urte luzez, eta 82tik aurrera, udako ikastaroetan, uda eta negu aritu da, Maizpide sortu zenetik, edo Maizpide eraiki zenetik. Eta berak bazekien, jakin ondo asko gainera, ikaskuntza bere bizi osoko lana izango zela. Mondragon Unibertsitatean, fakultatean Euskal Kultur Transmisioko gradu ondoa ikasi zuen, eta Universitat Oberta de Katalunian komunikazio gradua egin zuen. Beraz, esan bezala, bere ibilbideen hasiera Goierriko Euskal Eskolan, irakasle, Maizpide Euskaltegian jarraitu zuen irakasle, eta 2000tik 2004 Elujarra aholkularitzan aritu zen Euskara teknikari lanetan. Gainontzekoak ere ezagutzen dituzu ez da, Goierriko Euskal Eskolan kulturgintzan, Domarda elkartean, Amalur Mendizale elkartean, eta, bueno, nahi adina luza gaitezke Joxemairen ibilbidearekin. Nik lankide izan dute azken 25 urte hauetan, eta hau gidoitik kanpoa esango dut, baina ez dakit adjetibon bat jarri behar izango banu, asko, baina 3 behintzat jarriko nituzke. Bata, ausarta, oso gizon ausarta da. Eta badakit aurre ingo diola etortzen zaio nahi. Bestetik, gizon langilea. Honen Andreke zehoz esango luke, seguronea. Ez da orduik, gaueko 12 lanen haitu behar balin badore, laueko 12 lanen haitukoa. Eta beste guztin gainetik gizon ona. Eta, bueno,
hobeik aukeratzea ikustet ez gendula. Eta hemen txedeu, Josebari. Eskerrik asko, bakea, ze hitz politak. Oh. Bueno, beraz, euskara irakasle esan dugu eta gizarte mugimenduetan trebatua oso. Zerk ekarri zaitu politikara, Josemari? Bueno, politikara ekarri nauen zera bat, ezaugarri bat izan da, aukera ikusten dudala Lazkaoko EH Bilduk alkatetza eskuratzeko, eta nik aukera horretan itxu-itxuan sinesten dut eta horretan parte hartu nahi dut. Nik ahal dudantxoa egin nahi dut hori ere, hori lortzeko. Bestalde, bai gizarte lanetan eta aritua naiz, asko egindakoa naiz alor horretan, eta hau, politikako jauzi hau, gizarte lanaren beste alor bat bezala ikusten dut. Ez da hortik kanpoko zerbait, baizik eta naiz eta deitu politikako lana deitu, gizarte alorreko lan bat gehiago bezala hartzen dut nik lan hau. Horren barruan, esan behar da, betidanik gustatu izan zaidala, oso gogoko dudala herritarrentzat lan egitea eta batez ere herritarrekin lan egitea. Eta uste dut ezaugarri hori primeran datorki dela politikan jarduteko ere. Eta azkenik, alkate gai izateko proposamen egin didana EH Bildu izan dela, eta EH Bildu sortu zenetik nire botoa erakarri du, eta nire botoa erakartzeak badakit esan nahi duela, egunen batean lanerako deitzen badizute, prest egon behar duzula. Eta beraz, oraingoan tokatu zait. EH Bildu, bestalde, erakartzen hau, alaber, herri hau sortzen segitzeko hainbat indar politikoren elkarlanetik osatua izateak. Horrek ere erakartzen hau. Eta ezkerrean eserita Juan Carlos Izagirre diputatu nagusi gaia. Gabon, Juan Carlos. Kaixo, Gabon. Bueno, gehienok ezagutzen dugu. Donostiako alkate ezagutu genuen, eta oraingoan Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusi gai izateko asmotan. Egia da, azken urte hauetan, lehen lerrotik urrundu xamar, aparte xamar ikusi zaitugula. Bueno, badakizue Juan Carlos medikua dela, eta hori duela lana, eta hori duela bizibide eta gustuko gainera, ez da. Eta, bueno, pertsonen arazoak aurrez aurrentzun, irtenbideak eman, eta olako lanetan aritu zara, baina Euskal Herria Bilduk Gipuzkoako diputatu nagusi izateko erronka luzatu zizun, eta zuk baiezkoa esan. Bai. Bai, barkatu, mediku alde batetik, eta politikari bestetik, zerk bereizten ditu eta, nola esango nuke bi lanbideok komunean zer dute? Bueno, galdera xelebria. Lehenbiziko gauza eskarrik asko, gonbidapen honengatik, gustora nago. Kontatuko izo honean etorrela, 3-4 mezu jaso dutela esanez, Josemaekin onbizu, zoragarria alkate gaia dutela Lazkaon, ez da gizet. Eta etorri nahi ja jakinda, gizona nola esan ezu, ausarta, langilea, ona, aurkituko nula, eta benetan zorion du, ze alkate gai zoragarria aukeratu ezu, eta alkate oso ona izango ezu urrungo 4 urtetan. Hoi azteko. Eta, bueno, mediku izatea eta olako postu batean egotia, izango dituzte gauza amankomunak, ez da git, nik uste ulertzen dudala eta Josemaik ere bai, eta hemen gauden danok, politika egiteko ezinbestekoa dela entzutea jakitea, herritarrekin egotea, empatia nolabait lantzea, eta mediku izateko ere agian hori beharrezkoa dira, ni behintzat ez ulertzen beste modu batea ez mediku lana, ez politika lana.
Eta gero esan, bueno, bila diala osagarriak, nik beti izaten dut politikan betian inagola, eta batzutan tokatzen dela lehen lerroan egotea, eta beste batzutan, beste leku batzutan lan egitea, hemen zabeten askok eta askok, ingo ez zuen bezala. Eta, bueno, osagarria dira, bilak eutxe zaizkit aktibitate nire bizitzan inditu danak, eta oso importantean etzako, zein arlotan bizitzan, egiten desuna, ilusioz egitea, ilusioi transmititzia, ni ustete guztu egiten desunean lana, beti lana erainkorragoa izaten dela, eta zintotasunarekin, eta aldezun ondoen. Eta einez dana dakigu, gauzak ondo iteiala, erregular, gaizkire batzuk, baina, bueno, norabidea markatu eta nik uste bai batian eta bai bestian hori dela nire lan hildoa. Eta iruditzen zaizu oso desberdinak izango diela Donostiako udaleko lana eta Gipuzkoako aldundikoa? Bueno, lehen esan dut politika ulertzen deula modu batean. Beak ere aipatu du. Nik uste Donostiko udaletxean, Lazkaon edo diputazioan egon, lan hain behar deula beti gora. Askotan eta askotan esan dut. Guk ez dugu bulegotan erabakitzen gauza bat eta gero herritarrei esan, hau oso ondo dago eta, bueno, periodikoa eta notizia handiak atea eta telebistan esan ez dakizein deula. Guria da herritarrekin egon, beti hola ungea gaina, ez dugu lan hori berezilein beharrik, berezkoa daukau, eta herri bakoitzean entzuten dugunakin, lan egiten dugunakin, gero Gipuzkoa eraiki, Donostia eraiki saiatu ginean bezalaxe. Hor, nik usteet, ez dela aldatuko hori, herritarrekin ingo deulako, kasuntan Gipuzkoa guztian, eta bai 4 urte pasatzea alkate bezala, emateizula esperientzi bat, 4 urte izan zian, baina 30 izan zitezken, ze anedota pila bat daude, eta horiek danak baliogarria dira. Nik usteet, bizitzan eosin esperientzia hartu behar dela ikasteko aukera bezala, eta nik seguru nago esperientzia hori 4 urtetakoa, udaletxean ere kasuan eta beste batzu diputazioan izan zutena, oso baliagarria izango jala. Baina garbi eukita guk herritarrekin lan egin behar deula. Horre hotia da, gu egongoa orain, urrungo atian bestatzu egongoia, baina herria da bultzatu behar duna eta herriari gabe ezin da politika egin, benetako politika guk sinistin dugun politika hori. Eta Gipuzkoako sektore produktiboan zentratuta, nagusiki industria, nekazaritza, zerbitzuak kontuan hartuta, 3. sektoreranzko joera orokorra nabari alda Gipuzkoan ere? Bueno, ni uste sektor bakoitza ditula bere ezaugarriak, hau azterketako gorra da. Nik uste 3. sektorea garrantzia handia dakala, ikusi besterik ez Donostian dauden datuak, turismo aletik eta auta beste. 3. sektorian sartzen ditugu ere komertzio txikiak eta zeharazoa daukaun horrekin eta zalera handileko merkagunekin, baina, bueno, enitzake horretan zentratu nahi, ze hemen, ona etorritan ikustet goi herri batea, 2. sektorea eta industria eta aipatu gara daudela. Nik ustet Gipuzkoan industria motor badala ekonomian, oso importantea, ditugula enpresa oso handik eta nik izango nuke puntera diana mundu guztian, zain duen behar dian, noski, baina ikusten deuna bai 2. sektorean eta bai lehen sektorean ere, askotan sortzen dian diru laguntzak eta danak, juten diala enpresa handietara edo, bueno, nekazal munduan ere, intensibitate handiko aktivitatei, ez? Guk hori ikusita, garbi daukau enpresa txikik eta mikroenpresa ditzen dianak asko dira, dato bat emango izuet, Gipuzkoan mikroenpresa, enpresa txikik, itziten egea 40 langile baino gutxillo dituzten enpresak dira, enpresa guztien 180, oza, hila dana dira. Eta langile 160 hor daude. Eta gertatzen dena da, krisi gara iristen denean, por ejemplo, kaltetuena bea diala. Eta gehien kostatzen zaiena hortik ateatzea, enpresa txiki mikroenpresa hori diala. Guk hau dana ikusita, ja horre ikusten dugu, 16 milioi jartzea poltza bat, mikroenpresa, enpresa horiei laguntzeko zuzenian. Besteena, zainduko ditugu beste modu batea, baina enpresa txiki horiei 16 milioi eman zuzenian, bai diru laguntza zuzenak emanez, baina baita ere enpresa txiki, mikroenpresa hauek,
askotan arazo asko dituztelako beste diru laguntzak eskatzeko, Europatik datostenak edo Eusko Jaurlaritzatik, diputaziotik, edozein lekutik, ez dutelako azpiegitura minimo bat burokraziak eskatzen ditun paper guztiko horiek eta betetzeko. Orduan guk garbi daukau, bigarren sektorean mikroenpresa eta enpresa txiki horiek berezi dutela tratamentu berezi bat eta hortarako 16 milioi jarriko ditugu. Eta lehenengo sektorea eta hirugarrena eta nebezu itzingo ditugu, baina ni uste kate gaiak itzimerko gulazo zer. Eta beste bazutzat, beste galdera bat, Bai. Iruditzen altzaizu aberatsen eta pobren arteko aldea gero eta handiagoa dela, eta horre zer egin genezake, nola aurre egin horri? Hor, galdera polita da, kuriosoa da, krisia pasa deula eta ja ateatzen nahi gaila esaten digute, eta gila da datu makroekonomikoak geho eta hobea diala, baina ni behiratzen nire ingurua, eta esaten detena da, oso gaizki pasau una krisian, oain ere oso gaizki da bilela. Eta kuriosoa da, baina aberatza ziana, oain da 10 urte, Gipuzkoan, oain aberatzagoa dira. Eta 2 milioi euro baino gehiago dituzten ondarean Gipuzkoarrak, geho eta gehiago dira. Zer nahi du horrek? Sortu dan diru hori krisitik ateatzen gehan honetan ez dela ondo banatu. Eta ondo banatzeko ezinbestekoa da administrazioetatik ere neurri batzuk hartzea. Ni beti izate tortarako ezinbestekoa diala bi gauza. Bata, soldata duinak eta ziurtatu, eta ez da lan horretan egin, gu garbi daukau, diputazioako lan ingoun eozein enpresak minimo atzu bete beharko ditula, besten artean, soldata minimoa 1.200 eurokoa izan beharko, bestela ez du lan egingo diputazioarentzako, horrekin jasigia banatzen gauzak, ze ez du balio izatea paroa jaisten nahi dela, nik lana deitzea 800 eurongatik lana egitea, benetan, ez da lana dan o esklabotza dan. Nik usten minimo atzuk jarri behar ditugula mai gainean. Eta geho egila da, gehiago duenak, gehiago ordaindu behar dula, geho behar ditugun zerbitzu horiek ordaindu alizateko. Eta ez da posible gehiago dutenei dirua barkatzea, zetik barkatzen nahi geha. Aurreko legealdian, badakizue jarri zala aberastasunen zerga eta kendu indute. Eta hor, 15 milioi gutxiago da adibide bat, baina biltzen dira, barkatze zaie Gipuzkoar, 30 Gipuzkoar dira, kasu hontan. Baina egila da ere, badaudela, soziedadei aplikatzen zein zergak, askotan gaizki aplikatzen diala, iruzurra egiten delako, zirrikitu legalak aprobetxatzen dialako, eta azkenian, enpresa haundik milioiak eta milioiak eta milioiak irabazten dituztenak, geho, azkenian patzen dituztela, igual, bere sarren 105%, por ejemplo, eozein langileak patzen dunean 17, 20 edo gehiago. Orduan, badago zeregina, eta benetan diferentzi horiek existitzen dira. Eta beste diferentzi bat, nabarmena Gipuzkoan, da Donosti aldea zentzatzen diala esfortzu gehienak, eta Gipuzkoa orokorrean, astuta gelditzen dela. San Sebastian regionen aipatuet, oso adierazgarria izen hori. Donostian, San Sebastian hortan zentzatzen dute, eta ez da kontutan hartzen Gipuzkoa askoz gehiago dela. Guk horretarakore garbi daukau, Gipuzkoa eraikitzeko modu orekatu batean, ezinbestekoa dela, baiara bakoitzian, eskualde bakoitzian, herri bakoitzian zer dagoen jakin. Eta hortarako lan hain behar da bertako udaletxekin, eragileekin, sektoreekin. Horretarako aurre ikusi dugu, eta maiganean jartzen dugu, 40 milioiko poltsa bat, eskualdeetan usteko, eskualde horietan diagnostikoak egiteko, eskualde horietan esateko guk pentsatzen dugu momentu honetan hemen eta hemen eta hemen inbertitu behar dela, eta horren arabera egingo ditugu geho politikak diputazioan. Hau ere da, betik gora eraikitzea. Eta gertatzen dena momentu honetan da, alderantz iziten dela. Hartzen dira erabaki batzuk despatxo batzutan, esaten da zer lerro landu nahi dian, eta geho herri bakoitza pixkat egokitu behar du hor goitik datosten hoietara. Hola ez da eraikitzen, hoi ez da gure modeloa politikoa egiteko, eta oreka soziala lortu behar dugu dirua ondo banatuz, eta lurraldetasunaren oreka ere landu behar dugu eta lortu behar dugu, kontutan hartuta Gipuzkoa guztia eta eskualde bakoitzian egiten dianak kontutan hartuta. Bueno, Jose Mari, zuk eitzen beharko zu ba.
Bai, bueno, guk egingo duguna da Juankarri hitza hartuko diogu, esan digu eskualdeetan funts bat jarriko duela eta eskualdetik udaletara ere iritsiko zaigu noski. Bai, hitza hartzen dizugula, esaten dugu, emandako hitza eskualdeetan dirua banatuko duzula eta hitza hartzen dizugu. Eta gero egingo duguna da, guretzat diputazioak banatzen duen funtsa oso garrantzitsua da, gure udalaren finantziabide nagusiak, bueno, bi bakarrik ditugu, bi finantziabide bakarrik ditugu, alde batetik diputazioaren funtsa, eta bestetik herritarrek ordaintzen ditugun tasak eta zergak dira, ezta? Eta orduan funtsarena zuekin zuzenean negoziatzea egokituko zaigu. Eta besteak berriz, alden bezala gestionatuko ditugu, eta batez ere herritarrentzako tasak eta zergak gestionatzeko, kudeatzeko garaian kontuan izango dugu, bi ardatzak aipatu dituzula uste dut, bat herritarrek duten ahala, zenbateraino ordain dezaketen, eta bestetik dituzten beharrak hartuko ditugu kontuan, tasak eta biltzeko, gure finantziazio iturri biltzeko garaian. Eta batez ere kontuan izango dugu, banaketa nola banatzen dugun diru hori oso kontuan izango dugu. Sektorekako beharrak aztertuko ditugu eta bakoitzari bere beharren araberako erantzunak ematen saiatuko gara. Lehenengo sektorean esate baterako, lan baldintza duinetan ekoizten duten nekazariak eta baserritarrak nahi ditugu, eta hori lortzeko berekin lan egingo dugu, nekazariekin eta baserritarrekin lan egingo dugu. Industria da Goierriko jarduera nagusia, garrantzitsuen hori da noski. Eta industrian jarraituko dugu lanean Goierriko garapen agentziarekin batera, herriko eta eskualdeko baliabideei ahalik eta etekinik handienak ateratzeko. Eta azkenik, hirugarren sektorean, Lazkaon ez da orain goxea merkantzien garraio eta logistika sektorea, hori gertutik zaindu beharreko sektore bada, eta bestetik, zerbitzuen sektorean ez da ahaztu behar, herritarrei zuzenean zerbitzua ematen dieten guztiak ere, halak osasungintzakoak, hezkuntzakoak, garraioetakoak, denda eta saltoki txikiak, eta gainerako zerbitzu guztiak. Hoxe. Eta gizarte alorrean ere erronkak baditugu, martxoaren 8 ere gainean dugu, eta nola ikusten duzu kontu hori, Josemai? Bai, badator, martxoaren 8 bihar 8 izango da, ikusten ditut hor ikasle batzuk, maizpideko ikasle batzuk, eta bihar 8 ez du esan nahi bihar hilak 8 duela, baizik eta bihartik aste betera izango dela martxoaren 8. Eta nik une honetan iragartzen dizuet, martxoaren 8an ez nauzuela Lazkaoko kalean ikusiko. Eta ez nauzuela Lazkaoko kalean ikusiko, greba feministarekin bat egiten dudalako, eta hitzez hitz beteko dudalako beraiek eskatzen didatena. Eskatzen digute gizonezko bigarren mailara pasatzea, protagonismoa emakumei eurei uztea, eta orduan egokituko zait maizpiden lan bikoitza egitea egun horretan, eta etxean ere bai. Eta bietan egingo dut noski. Eta greba pasako da, eta egunerokotasunera itzuliko gara, eta jarraitu beharko dugu gizarte berdinagoaren alde lanean noski. Bai alor pertsonalean eta baita herriko udaletik ere. Eta EH Bilduren aurreko udal gobernuak, duela 8 urteko udal gobernuak, jarri zuen martxan berdintasun batzordea udal honetan, Lazkaoko udalean, handik osatu zen lehenengo berdintasun plana ere, eta hildo berean jarraituko dugu lanean, eraginez eta eginez. Eragiteko modurik onena hori data, egitea, eredua ematea. Juan Carlos, zuk zer esanik bai, gai honen inguruan? Gai hau dela eta, martxoaren 8 dela eta, berdintasuna dela eta? Bai, nik uste importante dela,
gai batzukin gertatzen da diskurtsoak oso antzekoa diala, eozin entzunda ere, baina gero gauzak egiteko garaian asko aldatzen diala gauzak. Eta nik, datu batzuk emateatik, diputazioan, zatik, berdintasunaren aldeko politikak nolabait adierazin behar dituzu, baina gero horiek behar dute presupuesto bat eta behar dute gauzatzeko laguntza importante bat. Orain dela 4 urte, 15an, 2 milioiko presupuestoa zegoen diputazioan lantzeko, landu beharreko guzti, txertatzeko departamentu guztien feminismo ikuspegi bat eozein departamentutan, eta horre ikuste zan, eta onartu zan foru arau bat, nun esate zan, urtetik urtea iotzen joango zala presupuesto hori, eta 2019ako 10 milioi behar zutela izan, 5 aldiz gehiago. Momentu baten presupuestoa 2 milioitan jarraitzen du. Gure konpromisoa da, egin ahal izateko dauden hainbat proiektu eta egin ahal izateko ez hau ere diputazioan erabakita. Ni uste, movimentu feminista dela, ejemplo momentu honetan, nola kaletik eta beti gora sortu daitezken eta indartu daitezken herriak eta lurraldea, ez? Eta haiekin batera eginez, baino dirua jarriz, eta hortarako 5 aldiz gehiago dirua jarriko dugu urrungo legislaturan. Eta gero da kurioso hitz egitea entzutea diskurtso batzuk, eta oraindik ere, diskurtso dutenek beraiek debekatzea emakumei bere herriko jaietan parte hartzen bere eskubide guztiarekin. Eske, hau, igual urruti xamar bizi zuen mendi, baino, Hondarribi eta Irun bezalako bi herrietan, oraindik ere emakumeak kalea atatzeatik be festa ospatzea ireinduak izatea, ez da logikarik. Eta hau edanak bukatu behar du. Berdintasuna egia da, egunero behar du gure mikromatxismo hori gainditzeko denbora beharko dugu, kontuatu gabe ni uste doitzen gehala danok, baina hortatik aparte politika zehatzak behar dira. Eta behar dira movimentu feministatik dirua jarriz eta aplikatu segure egunerokotasunean gauza natural bezala emakumea parte hartuz leku guztitan, berdintasunean. Eta desde luego, dauden diskurtso hipokritakin bukatu behar dugu. Eta eskuartean, eskuartean beste gai handi bat ere badugu, eta da gizartea sartzen ari zaigula. Eta jakin nahi genuke aldundiak badu eskumena hor zer egiteko edo ze erronka, ze... Bueno, gizartea zahartzea, gehiago bizitzeaz notiziona da, baina egila da horre ekartzeula konfigurazioaren aldaketa bat. Eta egila da horri erantzun bat eman behar zaiola. Ez da, agian meikoan naizelako, baina da gaina gai bat asko kezkatzen daula. Geotak jende gehiago da, laguntza behar duena, eguneroko gauzak egiteko. Eta seguru, hemen badaudela batzuk, eta dano ditugula familian eta gure inguruan laguntza behar dutenak. Batzuk edadeengatik, eta beste batzuk gaixo edo istripot izan dutelako. Hor, 3 gauza bintzat garbi izan behar ditut. Faiatzen dutenak eta zuzendu behar dianak. Bata da, iristen da momentu bat igual, nahi oso gertutik gertatzen zait momentu honetan, eta horretik kontatuko ditut prozesua nola dan, menpekotasunaren balorazioa behar izaten da. Nola baite, pertsona badakazu, ama, aita, naia dana alakua, behar duna laguntza bat, ez da gai egiteko bere etxeko lanak o bere gauzak. 2015an, 18 hori eskatu eta erantzun bat ematezan. Momentu honetan, 2 hilabete behar dira, 59 egun. Zergatik? Egila da, behak esaten duten bezala momentu honetan gobernatzen nahi dianak, eske geota jende gehiago eskatzen du, horretik geota diru gehiago jarri behar dezu. Dirua gehiago aldima dago, esaten nahi zea, egunero geota dirua gehiago biltzen nahi zeate, krisitik ateatzen nahi gehalako, diru hori precisamente honetan gastatu behar da. Egunero esaten nahi zeate, pertsonetan pentsatzen dezuela politika egiteko garaian. Pertsonetan pentsatzia da, eskatzen badet, menpekotasun informe bat, ez itxoitia 2 hilabete, baizik eta
leheno egiten egin nun bezala, 18 unetan erantzutea. Gure konpromisoa da, 20 unetan erantzun bat ematea. Normalian, prozesu horretan, menpekotasun bat dagoenean, jendean nahi izaten du etxian egon. Naiz eta gai ez izan, igual bakarrik garbitzeko, edo plantxe egiteko, edo erosketak egiteko, edo sukaldatzeko, etxean egon nahi dut. Eta hortarako, aspalditik, hau bai izan dela beti, emakumeen lana. Eta oraindik jarraitzen du izaten, emakumeen lana, eta hau eraldatu beharko dugu. Eta gaina, emakumearen lan bat, inoiz aitortu ez dana, aitortzen ez dana, eta momentu honetan, hasi danean ordaintzen diru bat, oso egoera txarretan, eta oso lan baldintza txarretan. Orduan, honentzako diputazioak diru bat ematen du zaintzarako. Jakin behar da, eta hitzeiten dutenean murrizketarik ez dagoela, jakin behar da momentu honetan 1,8 milioi gutxiago jartzen ditula diputazioak, orain dela 4 urte baino, diru zaintza, etxeetako zaintza hau egiteko. Eta datuak, leheno paseizkiate, herri guztietara iristen da. Eta Lazkaon zaudete, daude, berrogeita 7 pertsona jasotzen dutenak diru hau, eta 2018tik aurrera jasotzen dute deneta 15.100 euro gutxiago. Hoi ditzen da murrizketa. Entzuten dezuenean ez dagoela murrizketarik eta pertsona jartzen diala politika egiteko garaian erdigunean, kontutan hartu murrizketa badaudela eta pertsonetzako askotan dirua ez dela iristen. Eta hirugarrena, askotan tokatzen da pertsona hori egoitza batea eraman behar izatea. Egoitza horretan sartzeko denbora behar izaten da, eskatu eta lekua lortu arte. Orain dela 4 urte, hemen Goierrin 152 egun itxoin behartzian, orain ia 200 egun. Hau nola soluzionatzea? Hoi gehiago jarraiz. Plaza gehiago sortuz. Gure konpromisoa da urrungo legealdian 80 egunetan eskatu dunak lekua izango gula. Eta hortarako, kalkulu bat ina dago, 300 plaza gehiago behar dia Gipuzkoan. Eta hortarako behar dia 7 milioi gehiago euro. Baina diru hori egon badago, gastatzen da beste lekuetan. Ez da gastatzen pertsonetan, gastatzen da beste lekuetan. Orduan, da gai bat oso importantea, gero eta demanda handiago egongo da, eta benetan pertsona jartzen bali maitugu erdigunean, hemen dirua gastatu behar da. Hemen bai gastatu behar dela dirua, hainbeste dirua jasotzen bali bada, hemen gastatu behar da. Eta bukatzeko, etortze zaiola burua moztu ez dela, Egoitzetan greban daude momentu honetan, jakingo ez zuez, leku guztietan ateatzen da. Ez da posible, gure aitona monak o gu gehu, zainduko dituzten pertsona horiek, eotea lan baldintza okerroiekin. Ez da posible, eta hortarako diru gehiago jarri behar da. Aurreko legealdian soluzionatu zen tita batian asuntua, diru gehiago jarriz. Eta ez da posible diputazio batek esatia momentu honetan, hoi ez da nire kompetentzia konpontu daitezela langileak enpresarekin. Ez da horrela, zuk eskaintzen duzu, diputazioak eskaintzen du zerbitzua, diputazioak aseguratu behar du eskaintzen du zerbitzu hori, kondizio oso honetan ematen dela. Eta kondizio honetan emateko, azpigitura behar dira, noski, baina langileak soldata duin batekin da, lan baldintza duin batekin, lan egin behar dute. Osake, hoi ere, konponduko dugu, leheno konpondu genuen bezala. Lan duina, azpigiturak egokiak, eta dirua jarri behar da. Nik nekez erantz diezaiok eta zer horri, sodatu zehatzak eman ditu, gure herrikoak barne, eta bakarrik gure herrian dagokigun lana egiteko prest egongo garela. Diputazioak diagnostiko egunak aurreratzeko hartu duen konpromisoarekin bat egingo dugu, eta horretan aldugu neurrian lagunduko dugu, eta adineko egoitzetako zerrendetan eta beharrak eta ere gertutik ezagutzen ditugunak datuak emateko eta diputazioarekin elkarlanean jardungo dugu guztion mesederako izateko. Beste gai bat, aniztasuna, migratzaileak, kanpotik etortzen den jendea, Europak ateak ixten ditu eta
zuek ze bide hartuko duzue? Bai, guk ez dugu ahaztu behar, gu ere, Euskal Herria ere izan dela, herri emigrantea, denok izango ditugu inguruan kanpora joan behar izan dutenak, eta ona etortzen direnei beraz, harrera egin behar diegu. Herri mailan proposatzen dugunik da, gure herrian bizi diren kanpotar horiek hobeto ezagutu, eta haiekin truke kulturalak bultzatzea proposatzen dugu. Esate baterako, badakigu Errumaniarrek orain dela urte batzuk ospatu zutela hemen jai bat pilotaleku honetan bertan, horrelakoak gehiago bultzatu beharko genituzke udaletik. Guri ere gustatzen zaigu Argentinara joaten garenean Euskal Etxea eta Euskal Egunak antolatzea, eta hauek zergatik ez, eta bide batez horrela beraien kultura, ohiturak, artistak, paisaiak ezagutuko ditugu, eta aldi berean haiek gurean erosoago sentiaraziko ditugu. Honi buruz. Leheno, maizpien egon gehan zehon ikasten, esan dezu ikasle batzuk hor daudela, argentinar bat. Eta kontatu diot, ne izeba bat Argentina juntzala, eta guen dela 6 urte junitzen bisitatzea, Rosariora. Eta, karo, ne izeba bezala, jende asko behak egiten duen bezala. Eta ni beti galetze dioten aneburua ide, tokatzen bazaigu jutia, nola nahi deu han jasotzia hango jendiak, ez? Esan ez, badatoz hauek, gure ogiak entzea, eta lapur batzu dira, ez da zer dira, edo jaso, beste herritar bezala, eta lana egiteko aukerak daudenian lana egin, eta bilakin behar badia auzoan parte hartu, eta beak ere integratu, erekin nahi dan, herri edo auzo horretan, ez? Nik uste, hain garbi dala, onartu behar deula, kanpotik, geota jende gehiago etorriko ala, eta beraie pertsona diala gu bezala, eta eskubidea berdinak izan behar dituztela, eta listo, diskusioa hemen bukatu beharko lukela. Eta egila da hortarako, administrazioetatik gauza asko indaitezkela. Departamentuak ireki, harrerak egin datorren jendiai, kontaktuan jarri beste eragileekin eta elkarteekin, integratu daitezen, parte hartu esaten, sentitu daitezela, onartuta diala, eta gaina eraikitze horretan, beak ere protagonismoa dutela. Eta hoi dator, eta onartu behar dago, eta gu jun izan gehan bezala, urte askotan beste lekuetara, eta nahi izan dugu horrela jasotzia leku haietan, guik tokatzen zaigu. Eta ez daka asko gehiago esateko honek. Ongi etorria daitezela, eta bere alazi daitezela lanian, eta bileretan, eta gukin batea, Lazkao edo Gipuzkoa berri hau eraikitzen. Ederki. Jose Mai, kultur mailan, kultur proiektuek garrantzi handia dute gure herrian, eta Lazkaoko EH Bilduk ze ekarpen egingo du edo ze ekarpen egingo dio herriari? Bai, noski, kultura oinarrizko gauza bada, kulturak gu izaten laguntzen digu, kultura gabe ez gara ezer, gauza bada azpiegitura dotoreak edukitzea, baina azpiegitura horiek jantzi egin behar dira, eta gure nortasuna horretan kulturgintzan adierazi behar dugu, eta kulturgintzak osatu behar du aldi berean gure nortasuna. Alor horretan, kulturgintzan garrantzitsuak dira oso herriko jaiak ere, eta herriko jaietan eredu parte hartzaileago nahiko genuke. Herritarrek parte zuzenago hartuko duten jai eredu bat nahi dugu, gure herrian izan, eta aurrekontuak hori sustatzeko jarri behar dira. Ez kanpotik gauza ikusgarriak eta politak eta ikusarazteko bakarrik. Geurea ere, barnean jendeak parte hartu eta sortzen duen guzti horri, bultzada bat eman nahi diogu. Halaber, herrian, kultur dinamika oso aberatsa dugu, zorionez, hor dauzkagu musika eskola,
Hor dugu Gerriko Kultur Elkartea, Oinarin dantza taldea, Gaztea Asanblada, bakoitzak bere programak antolatzen ditu, bakoitzak bere indarra du, jendea ondora inguratzeko, hori guztia egiten jarraitu behar dugu Lazkaoko udaletik eta kontuan izan behar dugu horre guztiak Lazkao izugarri aberasten duela. Bueno, Gaztea Asanblada esan duzu, gazteak indarrean datoz, eta zer proposamen duzu edo zer eskainiko diezu gure gazteei? Gazteak indarra berekin du, hori betikoa da. Gu ja bajatzen hasita gaude, baina atzetik badatoz sendoagoak eta indartsuagoak direnak. Eta orduan, gazteei zer eskainiko diegun, guk gertu izango gaituzten hitza, ematen diegu gazteei, entzuteko prest izango gaituztela beti, ez diegula aterik itxiko, beren proiektuak entzungo ditugula, eta gainera badakigu Lazkaoko gazteek beste hainbat herritakoek bezala autoantolaketan eta trebetasun handia dutela, ohituta daudela, eta hori ere aukerak eman bertzaizkio inolako zalantzarik gabe. Dena ez dugu goitibera egingo, Juan Carlos lehen esan duzun bezala, ez da? Eta, Juankar, oain galdera zuretzat gaiz aldatuz, garraio arloan aldundiak zer du esateko? Bueno, ni uste bildu beti ondala garraio publikoaren alde, eta nik uste Gipuzkoa ikuspuntu batetik idea batzu bintzak garbi uki behar ditugula. Bata da garraio publikoa erabiltzeko erakargarri behar dela, eta hortarako behar dituzula azpiegitura batzuk, eta gero neurri batzuk jendea animatzeko erabiltzea azpiegitura horiek. Ni uste aurreko legealdian prozesu parte hartzaile handia ontzala, eta egin ziala esfortzu dexente, garraio publikoa eta indartzeko eskualdeetan, eta ni uste perspektiba izan behar dula garraio publikoa hobetze aldea, egin dian murrizketak, ezke honetan era murrizketa egin dia, gero ezkeztu dela iten ezategu, baina egin dia, hori buelta hemen bertzaile, eta beti perspektiba batekin, eta izan behar du, konexioak ere ez duela alabeharrez izan behar Donostiaruz begira beti. Oso importantea diala ere konexioak askotan, eskualde barrun, edo eskualde bate eta bestearen artekoak. Hoi kontutan hartu behar da. Nik uste hortarako, indako murrizketa hori bueltean behartzaiela, eta berriz ere prozeso parte hartzaile kontinu batian, mejorak behiratu zeintzu dian, eta gero, erakargarria egiteko, neurri batzuk gu bi behintzat garbi ditugu, bata da, 50. Bidaiatik aurrea danak doainek izatea, baino ez bakarrik gaztientzako, denentzako, erabiltzaile guztientzako, eta beste behar da, transbordoak ere doainak izatea. Hau da, zuk hartu behar balen autobus bat, gero trena, gero Donosti iristezea, eta bertako autobusa, hoi transbordo guzti horiek doainek izatea. Zuk traslado bakarra pagatuz, nahiz eta 2-3 autobusa o tren autobusa hartu behar izatea. Hoien aldeko apustu egiten dugu, eta esaten dudan bezala, hor ere, herritara junez, eskoletara junez, eta bakoitzean detektatu zein dan mejoratu daitezken zerbitzu horiek. Eta, garraioari buruz, zer esateko, Josemai? Garraioa eta ingurumenarekin lotuko dugu gai hori, izan ere, oso lotuta daude bi gai horiek, ezta? Badakigu garraio publikoen edapena eta haien erabilera sustatzeko egiten den oro ingurumenaren mesederako dela, noski. Eta era berean, badakigu gaur egun ditugun kontsumo ohitura berri askok kutsadura jasanezina sortzen dutela lurrarentzat, eta hor bertakoa kontsumitzearen alde askotatik eragiten dio, kontsumitzeak alde askotatik eragiten dio ingurumenari mesederako. Batetik gutxiago kutsatzen du, noski, bestetik nekazari eta baserritarrek salmentak hobetzen dituzte, beraz lehen esan dugun lan baldintza duinagoetan lan egiten lagunduko dio horrek, eta azkenik jarduera ekonomiko gisa, lehen sektorea indartsuagoa izatea, askoz ere jasangarriagoa da epe luzerako ingurumenarentzat.
Eta horre guztiak zuzenean eragiten du ingurumenean eta gure osasunean, ezta, mediku jauna. Ze osasunari buruztin berdet. Bai, noski, ala tokatzen zaizu, Bueno, ados nago esan dakoarekin, ni uste oso importantea dela bertakoen konsumoa, komertzio txikila bultzatzea, Gipuzkoa batian hemen ez da egin noaino afektatzen zuen, ni uste lurralde guztia afektatzen diola, baina, bueno, azalera handiko merkaguneak eta gehiago dia, Irun Donostia tramo horretan, bikoiztu ingoi aurrungo urtetan, horrek kalte izugarri egiten dio, baina ez bakarrik komertzio txikila, horrekin konpetitzia oso zaila da. Egiten dio kalte ere herrita auzo askoi. Pentsatu, momentu honetan ja, familia asko juten diala, horrelako lekuetara, 100 pasa. Eta handagon eskaintze kulturala, eta handagona ez du zer ikusirik bere herrietan daukanarekin, eta gaina herri horiek ustu iteia. Eta butzako hori arazo larria da, hizkuntza aldetik ere bai. Normalian leku hauetan, igual euskarak ez daka herrietan daukan presentzia. Hor, apostua garbila da, komertzio txikiaren alde, konsumo lokalaren alde, eta osasuntxuare bada. Osasuntxua fisikoki eta osasuntxua psikologikoki izango nuke. Osa, horren alde deingo dugu. Usted osten hasi zeatela, ala? Bai. Inork galderaik bai? Juan Karrentzat edo Josemaintzat? Galderaik, jende artetik? Ez? Ez? Mila esker, etortzeatik, mila esker Juan Carlos. Gauzatxoa esan nuke, bukatu horretik. Benetan, nahi baldin badeu, eta nahi deu, hemen dugunok, politika beste modu bat egin, herritarrekin, herritarrak erabaki ezala, informazioa zuzuna euki, eztabaidak eraginkorra sortu, lehentasuna markatu, eta horren arabera politika egin, benetako politika, alkate honena herria esaten da bezala, diputatu nagusi honenare herria noski, aukera daude, ibaztea guaz, eta potentziala izugarria daukau. Hemen zaudeten guztiak, herritan dagoen hainbat eta hainbat jende lanian, belkartetan, herri mugimendutan, feminismoa aipatu ezue, baina daue pila bat. Danon artean posible da. Gaitasuna soberan daukau. Ez sinistu esateguenian, bilduko jaize jatorra, baina geho kudeatzeko, kudeatzaile ona gea hemen gauden guztiak. Beste atzu baino asko hobiak, publikoagu baino hobeto ez du inor kudeatzen. Sinistu behar deu, irabazin behar deula. Eta kalean lan egin behar deu, eta instituzioetan ere lan egin behar deu. Eta hortarako instituzioak behar ditugu gure eskutan. Bozkatza egun behar da, irabazin behar da. Kalean jarraitu lan egiten, baina instituzioak irabazin behar dira. Eta egin behar da lana danon artean, herriarekin. Hoi ezinbestekoa da. Eta posible deu. Zake animo. Bueno, mila esker. Beste bat, ja bukatzeko. Honek dauke torrie. Bai. Ostu nahi baino behotzen hasian hau entxe, Arazo bat daukau. Eta da, komunikabide nagusi guztik ez digutela ahotzik emango, ez digutela ezer emango, eta hori egila da, handikapa dala. Baina horrek exigitzen du lana geho eta gehiago itia bakoitza beherrian, familian, inguruan. Osa, hori esan gabere, eske gaur entzun ditut bi gauza oso gogorrak eta boikotat igual izango dugu, gure kontra, baina hala ere, irabazin behar du. Hala, jazta. Etxoin pixkaten, Etxoin pixkaten. Ondo iruditzen balin bazaizue, argazki aterako dugu. Hemen esaten du teknikok. Hemen, baina danok ez gea kaituko hemen goien. Bai,
danok, etortzaitezte, honea. Mila esker, Josemai, mila esker. Eskerrik asko denoi, eta Juan Carlos. lanera.